Iruñeko udalak eskaintzen dituen ekintza eta zerbitzuen artean gazteak kontutan hartzen dira. Izan ere, pasaden urtean 2017an 110.000 gazteek arreta jaso zuten. Horregatik gaur Garbine Bueno izango dugu gurekin Iruñeko udalaren gazteen alorreko teknikaria. Arratsaldeon, Garbine. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, bai. Posten naiz. Bueno, konta iguzu, ze nolako urtea izan da 2017a? Bueno, guretzat 2017a pixkat berezia izan da, ez? Alorrean nolabait orain arte pertsona bakarra zegoen teknikari gisa, eta 2017aren bukaeran beste bi sartu ginen, orduan 2017an aukera izan dugu, nolabait edapen bat emateko eta beste gauza batzuk probatzen hasteko gazteei zuzenduta. Orduan guretzat horregatik garrantzitsua da, ez? Nolabait hasteko edo hasiera emateko, bueno, beste fase bati hasiera emateko urtea izan da. Orduan guretzat alde horretatik garrantzitsua izan da, bai. Berrikuntzak egon dira orduan? Bai, hori da, indartu eginda alorra, eta orduan berrikuntzak, horrek ere berrikuntzak ekarri ditu, eta edapena, ez? Nolabait, orain arte agian gehiago aisialdiari lotutako, nahiz eta diru laguntza batzuk egon, gazteek enpresak sortzeko edo, baina gehien bat aisialdian kokatzen zen eremua, ez? Eremu horretan kokatzen zen gehien bat egiten ziren ekintzak, eta hori egin dugu pixka bat, edatu edo zabaldu. Orduan, oso eskaintza zabala egiten da, alde batetik enpresentzako, aisialdia beste alde batetik, zer da eskaintzen dena? Bai. Gu gure aktibitateak edo 3 eremutan kokatzen ditugu. Alde batetik izango litzateke garapen pertsonala edo garapen pertsonalarekin zerikusia izan dezaketen aktibitateak, nolabait berdintasunean garatzeko, sexualitatean ere, gure eremu pertsonaleko olako jardunaldiak edo olako ongi egotea indartzeko aktibitateak prestatzen ditugu. Gero, daude beste batzuk, formakuntza, lan mundua, emantzipazioa edo deitzen dioguna, nolabait zer behar dugun pertsonak emantzipatzeko, eta hor badago lana, lanarako formakuntza, eta etxe bizitza ere izango litzateke ez beste zera bat. Eta gero, 3. oinarria dozutabea guretzat, garrantzitsua dena, bada parte hartzea eta alduntzea, gaztediaren parte hartzea eta alduntzea. Orduan, 3 esparru horietan kokatzen ditugu egiten ditugun aktibitateak. Batzuk noski gure alorra oso transversala da eta saiatzen gara transversalitate hori ematen, eta orduan aktibitate batzuk 3 eremu horietako helburuak dituzte, hau da, gero batzuk ez direla mugatzen soilik batera edo bestera, ez? Baina transversalitate horretan nahi dugu ere ulertu egiten ditugun aktibitateak marku bat daukatela, ez direla aktibitate solteak, baizik eta nolabait marku hori badaukatela. Eta konkretuki ze berrikuntzak eman dira 3 eremu horietan? Bai, hori da, aurten hasi ginen, udara partean edo ikusten genuen gazte asko, ez direla oporretara joaten denok, edo nahiz eta oporretara joan 15 egun, udaran denbora asko dagola, lagunekin egoteko, eta ere probatzeko, beste aktibitatea gustatzen zaizkigun, eta hor txankletas programa atera genuen, eta horretan eskaintzen genituen aktibitate ezberdinak probatzeko, batzuk kirolarekin lotuta, beste batzuk aisialdiarekin, baina hor probatzeko, eta hor sartzen genuen eskalada, edo saltin, edo buceoan ere lehenengo esera eta esperientziak sartzeko, eta horixe. Gero San Ferminetan ere aurrera pausu bat eman nahi genuen, San Ferminak badaukaten enbergaduragatik eta azkenean uste genuen hor ere kontutan hartu behar zela, normalean edo aurrendako gauzak daude edo helduendako gauzak. Eta hemen 12-17 urteko horiek oraindik ez direla nolabait helduen aferetan sartzen horren beste, baina ez direla aurrak gelditzen ziren pixka bat, edo ikusten genuen gelditzen zirela pixka bat, festatik kanpo edo ez dekitela oso ongi non kokatu, ez? Tarduan usten genuen aktibitate bereziak egon bar zirela beraiendako edo beraiei zuzendutako, eta orduan gazte eremu bat sortu genuen, beraien gustoko izan zitezkeen aktibitateak edo egoteko. Horrekin batera ere, askotan entzuten dugu gazteok edaten dutela, gazteok ez da gitzer, guri ere kontsumoak edo kontsumoek erakartzen aldituzten arriskuak nolabait kontutan hartu behar dira eta
eta orduan afera horrekin, hau da, kontsumoak izaten erabakitzen duen pertsonak jakin dezala behintzat zenolako arriskuak dauden eta horiek baloratzeko, ez? Eta kontsumitzen ez dutenak, aurrera, ez? Orduan, horrekin ere, San Ferminetan programa berezitu bat egin genuen, jarri genuen informazio puntu bat, eta gero beste bi deitzen genienak itinerante, ez? Lekuan leku mugitzen zirela, beste lekuetan zegoen jendeari ere informatuz eta parketekatuz jendeak zituen kezkak edo argituz, eta hori oso ongi baloratu genuen, eta horretik gero hori trasladatu da nolabait auzoetara. San Fermin txikin ere olako zerbitzu bat jarri genuen martxan, beti ere lekuan leku eta antolatzaileekin partekatuta eta hitz egin da, eta nolabait denon artean pentsatuta, eta 2018-rako hau ikusi dugu bi esperientzia txiki horiek, San Ferminetakoa eta San Fermin txikin egindako esperientzia hauetatik ikusi dugu aurten eskaini behar diegula nolabait auzoetan egiten jaiak prestatzen dutenei nolabait eskaini behar diegula zerbitzu hau udaletxetik beren jaietan edo modu askoz ere lokalagoan eta zuzenagoan kontsumoen arriskuei inguruko informazioa eta formazioa ere emateko. Horiek izan dira, jarraitu nezakeen hemen zerrenda luzea botatzen, zen azkenean 2017 esperientziarako, azteko eta probatzeko urtea izan da, eta egia esan gauza asko probatu ditugu. Gero egin genuen azaro aldean ere Festival de Arte Urbano ditu geniona, Fauna, eta hiri beste askotan agertzen ez diren beste disiplina batzuk adierazteko eta parte hartzeko lekua ere izan zen, hor Antoñutin izan zen, eta horre izan genuen aukera grafitiak eta nola egiten ziren ikusteko, aurretik ere grafiti tailerrak egon ziren, breakdance eta dantzarako guneak ere sortu ziren, eta hori ere arraskatakatsua izan zen. Hau da, gure helburua bada nolabait ez gustu bakarreari lotzea, baizik eta ikusi gazteek zenolako nahiak eta kezkak dituzten, eta horren arira programazio zabala egitea eta behar ezberdinei erantzuten diena. Orduan, ekimen guzti hauek antolatzerako orduan, gazteek aktiboki parte hartzen dute, antolatzen edo ez dakit, eskaerak egiten dituzte? Gu saiatzen ari gara, ahalik eta gehien kontrastatzen gazteekin. Orain adibidez, San Ferminak ematen du urrun daudela, baina San Ferminen prestakuntza berezia da, hasita dago, ez? San Ferminetako mailagia biltzen, eta bar. Orduan adibidez, orain San Ferminetarako eta oro har, hemendikan aurrera egiten ditugun udako aktibitatetarako, eta kuestionario txiki bat prestatu dugu, WhatsAppen bidez edo emailez edatu daitekeena, eta eskatzen diegu horixe bera, esatea zenolako aktibitateak nahi dituzten, zenolako musika taldeak gustoko duten, eta horren arabera gu ere programatu ahal izateko, askotan gu saiatzen gara ikusten zer den gehien gustatzen zaiena, baina nik uste dut beraiek direla esan behar dutenek zer duten gustoko. Helduok ez dugu pentsatuko, edo bulego batetik ez dugu pentsatuko ze gustoak dituzten gazteek, askoz ere zuzenagoa da beraiek esatea zer nahi duten. Eta hori abiatu genuen aurreko astean, eta horrari gara WhatsAppen bidez bere informazioa jasotzen bere gustoak, eta egokitu egiten zarete ere, hori adibidez teknologiarekin WhatsAppa da erabiltzen dutenak, ez? Hori da, gu sare sozialak ere martxan jarri ditugu, eta hor daukagu Facebook, Instagram, WhatsApp erabiltzen dugu, eta gero harreman zuzena, azkenean Gaztediaren etxea daukagu, eta Gaztediaren etxean badago korresponsales programa bat deitzen dioguna, eta hau bada ikastetxeetako gazteak joaten dira, apuntatzen dira, eta bi gazte edo ikastetxe bakoitzeko joaten dira ikastetxe, eta aurten ireki dugu ere gazte elkartei. Joaten dira Gaztediaren etxean, jasotzen dute gaztei zuzendutako informazioa, eta gero helarazten dute bere ikastetxeetara edo bere elkartera. Eta orduan, horiek ere eramaten dute informazio guzti hau, eta
eta horre irekitzen da guretzat esparru on bat bere iritziare zuzenki jasotzeko, ez? Orduan, gainera aurten, ere berezi moduan jarri dugu lehen eskua programa eta bada lehen eskutik pertsona hauek esperimentatzea, ez? Lehen eskutik zinema txartelak ematen baldin baditugu, edo sarrerak, lehen eskutik pertsona hauek bizitzea eta beraiek joatea ere zinemara lehenak nolabait gero kontatu ahal izateko bere esperientzia gainontzeko ikasleei, ez? Edo bere inguruan dauden beste gazteei zen ikusten dugu, azkenean ez dira gauzak berdin kontatzen bizitzen dituzunean edo soilik hartzen duzunean informazioa eta eramaten duzunean. Orduan, gu arlo hori garrantzia handia ematen diogu eta berez irekiak gaude eta orain deskalzo kalean gaude eta edo nork nahi baldin badu guri bere iritziak, bere ideiak edo helarazi guztiz irekiak gaude jasotzeko eta martxan jartzeko. Gainera Gaztediaren etxean, ikustu Gaztediaren etxean, ez dela oso ongi ezagutzen urteak daramazki, 40 urte baino gehiago, uste dut Iruñan, baina uste dut guztiz ez dela ezagutzen bertan egiten diren gauzak. Orduan Gaztediaren etxean badago aukera, ara joan zure ideiarekin eta hor dauden pertsonek laguntzen dizuten nolabait zure ideia garatzen. Orduan, adibidez, Rubik Open Iruña Rubik kuboarekin asteburu honetan egin zuten. Horiek nahi zuten antolatu, Open Iruña joaten dira ara ideiarekin eta laguntzen zaie prozesu guztian kudeatzen. Orduan, zerbitzu hori ere egon badago, beraz, irekia dagoela planteatzen zaizkigun jarduerak aurrera eramateko. Orduan, nik uste dut, askotan ez direla olako zerbitzuak behar bezain beste ezagutzen, ez? Eta erabiltzen, eta hori pena bat da, baina, saiatuko gara zabaltzen bai. Horrelako ekintzak eta ere sorkuntza proiektuak, adibidez, mugikortasun programa bat egin zenuten sorkuntza sustatzeko, ez? Bai, hor musika taldeak, musika taldeei eskaintzen digu bono entsaioak. Gaztediaren etxean badaude ensaiatzeko gela batzuk eta horiek artitzazkete musika taldeek eta bertan entsaiatu eta horretaz gain bono entsaioak ematen ditugu eta orduan ordaintzen zaie entsaioetarako geletako parte bat. Ikusten genuen hori eskasa gelditzen zela, nolabait gehiago behar genuela eta aurten hitzarmen bat sinatu dugu Logroñorekin, baina horretan ere badago Gasteiz, badago Murcia, Soria uste dut orain sartuko dela, hau da, baude beste hiri batzuk eta helburua bada musika taldeei eskaintzea beste hiri batzuetan jotzea. Eta guretzat hori importantea da. Horretaz gain, aurten ere eta berrikuntza da, oraindik martxan ez dugu jarri, baina jartzear gaude, musika taldeei eskaini nahi diegu San Fermietan egiten dugun zonalde gazte horretan jotzeko aukera. Orduan, askotan San Fermietara etortzen diren taldeak ematen du beti kriston izena izan behar dutela eta oso erakargarriak dira eta oso ongi hori egon behar du, baina nik uste dut aukera eman behar dugula ere bertan dauden beste taldeei ere parte hartzeko. Orduan, aurten saiatuko gara hori egiten, orain berehala jarriko dugu martxan eta zabalduko dugu hor dauden baliabideak erabiltzea eta jotzeko. Kulturarekin jarraituz, literatura txapelketaren bat ere hor antolatu egin duzu, ez? Bai, urtero antolatzen da lehiaketa txapelketa bat, adintarte ezberdinak ditu, 14-16 eta 16-18, eta euskaraz eta gazteleraz, eta poesia eta narratiban. Hau da, zera ezberdinak daude, kategoria ezberdinak daude. Eta, gainera sariak ez dira makalak, eta oraindik epea ez dago irekita, baina berehala irekiko da, eta epea apila 30 arte epea dago lanak aurkezteko. Orduan, bai. Eta niri asko gustatu zitzaidan ere beste ekimen bat da, zinemarako sarrera merkeak eskaintzen zirela, ez? Bai, hori da, hau ere txankletas programarekin zerikusia zeukan, ikusten genuen askotan aisialdia nahiko garestia da. Orduan, gazteei zabaldu nahi genien nolabait joateko aukera edo zer egin udaran, horretarako barrumeskei
jarri genuen ere Ciudadelan egiten genuen rumeskei bat, eta hori ere oso arrakastatxua izan da, eta berez udazkenean errepikatu dugu udaran izandako arrakastagatik, eta zinemarekin gauza bera gertatu zen. Udaran, bueno, 80% edo agortu zen, eta abenduan berriz abiatu genuen, opor egun horietan ere, aisialdi bat izateko aukera, eta ehuna saldu banatu zen, tita, ez diren bat ere, orduan, bueno, gure asmoa bada nolabait zabaltzea, ez, eta jendeak, askotan zaten, gazteok ez dute interesa, gazteok badaukate interesa, gure nolabait, gure helburutako bat bada, gazteon irudia edo aldatzea, izen askotan ikusten ditugun berriak eta askotan agertzen dira edo lapurketekin edo kontsumoekin, ematen du bakarri direla alperrak, ez dutela lanik egiten eta hori ez da egia. Hori ez da egia. Askotan olako berriak ateratzen direnean ikusiko bagenitu zen olako kopuruaz ari diren hitz egiten eta horretaz erreparatuko bagina, hartuko ginateke ez dela egia. Ehuneko oso altua langilea da, ikasketak ateratzen ditu, kontsumoetan arduratsuak dira, eta nik uste dut hori ere indartu behar dela, ez? Askok zuengana gerturatu egin dira ere, enpresak sortzeko eta bar, ez? Aholkularitza jasotzeko horren inguruan. Bai, hori da, gu diru laguntza bat daukagu, eta diru laguntza hori ematen da enpresa berriak sortzeko. Eta, 35 urtera arte irekita dugu, gure ekintzak nolabait moldatzen gara, pixkat ekintzaren arabera moldatzen ditugu adinak. Hau da, gazteak teorian gara 14-30, baina gu moldatzen ditugu hor adinak, ez? Orduan, 35 urtera arte eskatu daiteke diru laguntza hau, eta bada zure enpresa lan munduan hasten ari diren norbera bere kabuz lan egitea erabaki duen hoiei laguntzeko. Eta aholkularitza horren inguruan, baina ere ikasketen inguruan? Bai, Gaztediaren etxean baditugu aholkularitzak. Eta horretan badago bat dela aholkularitza juridikoa, eta horretan sartzen dira edozein arazo. Isuna bat jarri didatela, ara joan zaitezkete eta laguntza izango duzue. Gaina oso laguntza ona eskaintzen da egia, benetan. Pena bat da, zen gaina ezagutzen duen jendea errepikatzen du. Benetan baliogarria da. Edo isuna bat jarri dizutela, edo ez dakizula batzuk ematen du eset, baina eskondu, edo ze eskubideak ditut, edo gazteok ere nolabait badituzte olako keskak, ez? Edo zer egin dezakedan, ez dakit, eskubideekin, ez? Eta hor ere laguntza dago. Gero, elkarteak nola sortu edo nola egin behar diren estatutuak edo elkarteek egin behar dute IVA den deklarazioa edo IVA kobratu edo nola egin behar da faktura bat edo hori ere eskaintzen da Gaztediaren etxetik eta gero zalantza duzunean ikastekekin edo ere badago zerbitzu bat. Badago horretarako eta gero arazo pertsonalak edo keska pertsonalagoak izan daitezkenak, horiek ere badago asesora bat psikologoa dena eta horri ere erreparatzen dio. Eta gero aparte, lehen ere aipatu duzu musika taldeekin, baina espazio edo gelen erabilera ere eskaintzen da, ez? Bai, Gaztediaren etxean gela ezberdinak daude gela batzuk lanak egiteko edo lantaldean lanak egiteko, badaude gela batzuk dantza egiteko eta prestatuak daude horretarako, beste gela batzuk badaude bilerak egiteko eta gela guzti horiek ardaitezke edo talde finkoa zaretelako eta orduan ikasturte osorako hartzen da gela bat ordutegi batean edo bestela puntualki beharrak daudenean bara ere joan daiteke edo horiek edo berdintzait hitzaldi bat gazteei zuzenduta egin nahi dugu, hitzaldiak egiteko ere badago lekua eta badago ere salon de actos deitzen dioguna, holako gune zabal bat eta hori ere eskaintzen diegu gazteei erabili ahal izateko. Edo antzerki bat egin nahi dutelako, edo antzerki taldeak batzuk horren saiatzen dute, edo egiten dituzte beren. Eta ekintza eta zerbitzu zabal honetan, 110.000 gazte baino gehiago hartu dute parte. Bai,
Bai, hori da, lehen esandako aldaketa horretan, azkenean aurten aktibitateak zabaldu dira eta orain arte agian, egiten ziren, baina egia da mugatuagoak zirela eta aurten aizkenean nolabait hazkunde hau ematerakoan hori ere nabaritu da gero parte hartzean. Edo zuzenagoa den parte hartze horretan, ez? Zer niretzat parte hartzea ere bada nolabait ideiak ematen dizkigutenean, edo, ez? Askotan ez ditugu, baina gu asko baloratzen ditugu olako aferak, ez? Inkesta bat bete eta zure gustoak esatea, guretzat hori, edo nahi izatea ez dakitzea antolatzea gurekin, hori bada ere, edo gu laguntzea zuek antolatzeko hori, modu ezberdinak daude parte hartzeko. Eta hori, zuentzat hau guztia kudeatzea nolakoa da? Antolatzea erraza edo nola antolatzen zarete? Bueno, udaletxeak baditu bere erritmoak eta askotan gustatu ala ez dira gazteek dituzten erritmo biziak. Hau da, udaletxe batek baditu bere prozesuak eta gaina Iruña udaletxe handia da. Orduan, gu saiatzen ari gara gazte alorra ere transversala izatea. Zeren berdin zait, etxe bizitza hitz egiten baldin badugu, agian urbanismo hori dagokio, ez? Baina gazteak ere badaude hor inplikatu edo egin daiteke lan bat horrekin. Orduan nolabait gu gazteen transversalitate hori ere lantzen ari gara beste alorrekin elkarlanean, ez? Eta esandako aktibitate askotan edo kulturarekin edo beste alor batzuekin elkarlanean egon gara, edo adibidez berdintasun alorrarekin gure harremana handia izan da, eta beti partekatzen ditugu olako aferak, ez? Orduan, guretzat agian ez da gustatuko litzaigukeen bezain arina lana, ez? Burokrazia asko dago olako udaletxeetan, baina gero gazteekin gaudenean saiatzen gara bere erritmoei egokitzen, ez? Orduan, zen olako ebaluaketa edo ebaluazioa, balorazioa egiten duzue 2017 urteaz? Gu oso positiboa, zen gainera gauza asko ziren guretzat esperientzia txikiak zirela, lehenengo aldia zelako Iruñan egiten zena, eta nahi genuen nolabait probatu, funtzionatu zezakeen olako hildo bat edo, eta egia esan probatu duguna oso harrera ona izan du, gazteen artean, baina gero ere hori elkarlanean egin ditugun aktibitate horietan, beste alorreetan ere oso harrera ona izan dute, orduan gu pozik gaude, baina lana dugu orain aurrean eta lan gehiago, ea ematen digut, ea benetan lortzen dugun parte hartze altuagoa izatea eta gehiago inplikatzea gazteok beraien dagokien gauzetan, zen azkenean nik ustut hori izan behar duela helburua, beraiek inplikatzea. Eta nola hasi duzue 2018a? 2018a oso gogotsu, horrexegatik, ikusten dugu iazko emandako gauza txiki horiek aurten hartuko dutela dimentsio handiago bat, eta guretzat hori nolabait aukera izugarri bata, eta hortxeari gara indartzen iaz egindakoa eta proiektu berrietan sartzen, nahiko saltxera gara orduan, proiektu berrietan sartzen. Nola izan dezakegu proiektu guztien berri? Badaukagu Gaztediaren etxean, badago sistema bat, zuk ematen duzun zure e-maila edo telefonoa eta helarazten zaizu informazio guztia. Bestela gure Gaztediaren etxea, Zangotza kalean dago, hemen Iruñan, eta bestela gure e-maila oso simplea da, juventud@pamplona.es, dena gazteleraz, baina erraza ere ikasteko. Orduan, ara helarazten zaigun guztia guk kasu egiten diogu, benetan, jendearekin kontaktuan jartzen gara eta saiatzen gara, eta orduan guri esaten digutenean zerbait interesatzen zaiela, gero bidaltzen diegu dugun informazio guztia, eta bidaltzen diegu gero informazioa zerbait zehatza aurkitzen baldin badugu horren inguruan. Hor daukate, nahi duten gazte guztiek, mila esker Garbine etortzeagatik. Ez horregatik, zuei. Eta 2018 ederra izatea. Bale, mila esker. Venga, agur. Agur.